lege arrazoiak ere badare, baina batik bat arrazoi pertsonalak izango genituzke. Lege aldetik ezberdintasun dago ezkontzen garen edo ez, badira ezberdintasun, batez ezberdintasunak, eskudotea egon edo ez, egitatezko bikotea egin edo ez, batez ere ezberdintasun ekonomikoak, baina adibidez, seme-alabaekiko izaten badugu, ez eske seme-alabak izan ditugu eta hauek bereziki behar bezala bestok egoteko hobe dugu ezkontzea. Hoi ez da egia, hoi mito bada, hoi da aspaldi, dela hamarkada batzuk zegoen egoera, non seme-alaba batek eskubide ezberdinak zituen, segun bere gurasoen egoera zibila zein da, ezkonduta gauden edo ez. Baina hori aspaldi ganditu da, eta ume baten eskubidea bere aitarekiko edo bere amarekiko berdina da, aita eta ama ezkonduak egon, ezkondu gabe egon, egitatezko bikoteen erregistroan inskribatuta egon edo ez. Diferentzia zein da, umeekiko diferentzia bakarra, bikote bat, bietako bat haurdun geratzen bada, ume hori jaiotzen denean, aman ordan badakigu beti, amak erbitzen duelako, baina aitan ordan ez dakigu. Ezkondo baldin banago aurrez suposatzen da ume hori nirea dela, nire atrearekin ezkonduta nagoelako, baina ez baldin bagaude ezkonduta, nik erregistro zibilera joan behar dut esatera, haizu nik ume hau nirea bezala errekonozitzen dut. Orduan, errekonozimendu behar hori ez dago ezkonduta gaudenean bakarrik. Bestela beti, bai egitatezko bikote inskribatu izan, bai inskribatu gabeko egitatezko bikote izan, bai elkarrekin bizi ez diren bi pertsona, halako harreman sexual esporiko baten ondorioz ume bat izaten dutenean. Hiru kasu horietan behar beharrezkoa da erregistro zibilera jotzea esatea, haizu, nik errekonozitzen dut ume hau nirea bezala. Hortik aurrera, behin ume hori nirea dela errekonozitzen denean edo legez nirea bada ezkonduta gaudelako, ume hori dauzken eskubideak berdinak dira, inolako ezberdintasunik gabe bere gurasoekiko. Batez ere, onura, alde batetik esan duguna, umearen arrezagutza automatikoa. Baina, horren ondoren, batez ere dira onura ekonomikoak, batez ere. Ezkontzen garenean, eraintza ekonomiko batetara meneratzen gera, eraintza ekonomikoak zer esan nahi du. Nolabait arautu behar da, bi pertsona elkartzen direnean, zer gertatzen da euren ondasunekin, zer dira batenak, besteanak, bionak. Orduan ezkontzen garenean, hiru eraintza ekonomiko nagusi daude eta Euskal Herrian laugarren bat egongo litzateke, lehenengo izango litzateke garantzialen edo irabazpidezko eraintza ekonomikoa, zer esan edo horrek, ezkontzen garenetik, irabazten dugun guztia, biona dela. Eta berdintzait, nire langabezian baldin badago eta nire ezkontidea lanean baldin badago eta bera soldatu badu eta nik ez, bera jasotzen duen soldata ez da berea, biona da, hori esan edo irabazpidezko eraintza ekonomikoa. Ondarearen banatzearen eraintza ekonomikoa, bigarren izan litzakena, justu kontrakoa da, ezkontzen gara, baina gure ondareak ez dira batzen. Oda, nirea da, zurea da, elkarrekin bizi gara, baina gure ondareak ez dira batzen, gure ondasunak ez dira nahasten. Hirugarren eraintza bat izango litzake parte hartze eraintza, pixkat erdibideko eraintza bat dana, igual azaltzea ez da asko erabiltzen eta komplikatu izango litzake. Eta Euskadin daukagu eraintza berezi bat, irabazpidezko ganantzialen sozietatearen oso antzekoa, ñabardura batzuekin, baina ura aplikatzeko bereziki espeske esan dugu hori aplikatzen dugula. Horren orokorrean ezkontzen garenean, eraintza ekonomiko, aplikatzen zaigun eraintza ekonomikoa da arantzialena, eta horrek oso ondorio garrantzitsuak ditu, batez ere bietako batek besteak baino diru sarrera baxuagoak baldin badauzka. Asko babesten dio ezkonduta egoteak. Onura fiskalak ere baditugu, zer egin dezakegu deklarazio errenta aitorpena elkarrekin eta hor daukagu desgrabazio bat, ez da oso arrazai romantikoa, baina hor dago. Eta bitxia da, baina jende asko elkarrekin daramana, duela urte asko, inongo paperik egin gabe, nolabait esateko, askotan ezkontzea erabakitzen dute horrek lanean ematen diolako eskubidea 20 eguneko permisoa izatek. Oda, ni ezkontzen naiz eta ezkonduta gero, ohituraz,
bidaia egiten da, eta bidaia hori egiteko legeak esaten du ezkontidek 20 eguneko permisoa izango dutela, permisoa soldata jasota, noski. Urteko oporretatik aparte, orduan batzen ditu 20 egun horiek, urteko oporrak, agian enpresak zorridan, nolabaiteko bidei politia egin dira. Eta badago jendea ezkonditzen dena honengatik, ez da oso, hau ere ez da oso arrazoi romantikoa, baina bintzat ondera fiskalena baino romantikoa behintzat bai. Eta gero, beste bitxikiri batzuk ez, demagun zure bikoteak istripu bat izaten duela, eta ospitalean istripu larria, eta ospitalean esaten dute bakarrik sartu daitezke familikoak direnak. Zu ez baldin bazaude ezkonduta ez zea familikoa, eta horra sibertzea azalpenak ematen baina eskeiko pertsona hau nire bikotea da, eta ikusiko dugu uzten zaituzten, ez zaituzten uzten. Halako bitxikiriak. Baina, azkenean jendeak ezkontzeko erabaki hartzen denean ez ditu abantaila ekonomiko edo bitxeak bilatzen. Normalean izaten da zerbait pertsonalagoa, ez? Baina egia da ondorio horiek kontutzen hartu behar direla, zera etorriko dira. Autonomia erkidegoan lege propioa onartzen da, non egitatezko bikoteak ezagutzen dira legez, hau da, lehen legez kanpo existitzen zen fenomeno sozial batzen, eta egiten duena legilea, euskal legilea da horri ezagutza legal eman, egitatezko bikoteen legea onartzen du 2003an, eta asko berdintzen du egitatezko bikoteen eraintza eta ezkonduen eraintza. Espreski ezagutzen da, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, eskubide berdinak izango dituztela ezkondutako bikote batek eta egitatezko bikoteen erregistroan inskribatutako bikote batek. Honek kanpoan uzten ditu inskribatu gabeko egitatezko bikoteak. Hau da, gu bikote bat gera, baina erregistrora juten ez bat gera, ez gara ezkontzen eta ez gara erregistrora juten, geratzen gera alere legetik kanpo. Honek eskubideak berdintzen zituen eta gainera aukerak zabaltzen zituen. Zeren adibidez, 2003an Euskadin lege hau onartzen denean, sexu bereko bikoteak ezin ziren ezkondu. Gaur egun bai, baina gari hartan ez. Eta ez zuten legez bikote horiak ezagutzeko inolako aukerarik. Egitatezko bikoteen legeak baimentzen ditu eta erregistroan inskribatzeko aukera ematen die eta eskubide beretsuak ematen dizkie baita sexu bereko bikotei. Hau da, oraindik ezin ziren ezkondu, Kode Zibilak ez zelako ahalbidetzen, estatu mailan Kode Zibila delako aplikagarri, baina euskal legeak aukera ematen ziren egitatezko bikote bezala inskribatzeko. Horretaz aparte, adibidez, adibidetasun mailaren arabera. Ezin dira ezkondu alboko lerroko aideak 3. gradura arte. Hau da, ulertzeko moduan, osaba eta iloba ezin dira elkarrekin ezkondu. Lehen guzinek bai, baina osaba eta iloba ez. Aidetasun 3. mailako aidetasuna dutelako. Baina egitatezko bikoteen muga ez da 3. mailakoa, 2. mailakoa. Horrek zer esan nahi du, osaba eta iloba bai ezkondu daizkela, eta debekua dago anai-arreben artean. Barkatu ezkondu esan dut, eta esan nahi nuen egitatezko bikotea osatu. Egitatezko bikoteen kasuan, nola ez dagoen arautua eraintza ekonomikoa intzurrun guk egin dezakegu ezkontidentzako arrazago bezea. Aurreikusiak dauden 4 eraintza ekonomiko horietako bati menegatu eta esan guk hau aplikatuko dugu gure bikotean, edo adostu beste zerbait, asmatu gure harreman ekonomikoak nola eramango ditugu. Laguntza pentsioari begira berdin, inongo ezberdintasun gabe. Barantzearen kasuan edukiz berdina da, baina prozedimendua pixkat ezberdina da. Adibidez, seme-alabak baldin badauzkagu, eta banandu nahi dugu. Bai egitatezko bikoteek, bai ezkondutako bikoteek, banantzeko epaitegira joan dute. Ezkondutako bikoteek aukeratu beharko dute diborzio prozedimendu bat edo separazio prozedimendu bat, eta egitatezko bikoteak nola ez dauden ezkonduak ezin dira ez dibortziatu ez banandu, orduan jarraitu behar dute prozedimendu bat deitzen dena Regulación de Relaciones Paterno-Filiales edo guraso eta seme-alabekiko harremanen arauketa. Azken finean ezberdintasun dago prozedimendu hauen artean, ia bat ere ez, oso prozedimendu antzekoak dira, hiruak,
Diferentzi txiki bat egon liteke, zeren egitatezko bikoteen kasuan badaude epaitegi batzuen, non esaten duten, begira, hemen bakarrik aurretaz ari gara hitz egiten. Orduan bakarrik aurrei zuzenen afektatzen dieten gauzak sartu prozedimendu horretan. Orduan, ez hasi esaten, nola garantu behar dituzuen, kontu korrontean daukezuen dirua, edo kotxean hor geratzen da. Hau da, ezkontzaren kasuan izan ditzakena garantzialen likidazioa. Orduan, badare epaitegi batzuek, non esaten dute, gauza horiek ezin dira prozedimendu horretan sartu. Orduan, prozedimendu judizialetik kanpo erabaki beharko lirateke. Aldiz, ezkontzaren kasuan dibortziatzen bagera, edo separatzen bagera, legez aurreikusia dago, ezkontzaren gaietako bat dela ondarea amankomuna nola banatu, eta hori sartu dezakegu prozedimendu horretan. Baina horretaz aparte gero seme-alabekiko dauden erabaki beharreko kontuak berdinak dira, erabakitzeko modua berdina da, eta emaitza ezkonduta egon edo ez berdina izan beharko litzateke. Aldiz, ezkonduak baldin badaude, izapide administratiboa izan partez, aukera dugu epaitegira joateko, edo gaur egun orain dela gutxi onartutako berrikizun bat da notaritzara joan gaitezke. Notaritzan dibortzatu gaitezke seme-alabarik ez baldin badago, adin txikia ez den seme-alabarik ez baldin badago. Eta ados baldin badago, noski. Klaro, erregistrorik ez baldin badago, demostratu beharko dugu, nolabait, errelarekin edo dena delakoa. Bide asko dago elkarbizitza hori probatu ahal izateko. Gaur egun ezkondu edo egitatezko bikote bihurtu, galdetzen badidazu zer komeni zait gehiago, nik esango dizut, berdin zaizu, erosona zaizuna. Horreko hor ikusi, legeak ez du intzestua inondik inora aipatzen izen horrekin edo intzestuaren definizioarekin. Intzestua zer dan, hiztegiak definitzen du, eta da intzestuak zer esaten du. Intzestua dago baldin eta elkarrekin ezkondu ezin diren pertsonek harreman sexuala mantentzen badute. Horrek zer esan nahi du. Seme bat eta bere ama eta semea ezin dira elkarrekin ezkondu. Lerro zuzenekoak direlako. Nola ezin diren ezkondu, bion arteko harreman sexuala intzestu izango ditzake. Hiztegiak hori esaten digulako, legeak ez du definitzen intzestua. Osaba eta iloba ezin dira ezkondu. Horrek esan nahi du, bion arteko harremana intzestua izango ditzakela. Egitatezko bikote bihurtu daitezke, esango guneaz. Ezkondu ez, nola ezin dira ezkondu, intzestua izango ditzakela harreman hori. Legeak ez du debekatzen. Aspaldi bai, baina badira markada batzuk ja intzestua ez dela arautzen, bakarrik egiten dena da esan nortzuk ezkondu daitezkeen eta nortzuk ez. Eta orduan, hiztegiaren definizioaren arabera ezkondu ezin daitezkeenak intzestuan harreman sexuala mantentzen dute, intzestuan erabiko lirateke, eta gerora harreman sexual hori sortzen bada, debekatua ez dago, baina, klaro, aita eta alaba harreman edo anai arrebek harreman sexuala askatasunez mantendu nahi badute, hori ez da delitu. Bakoitzak izan du iritzi propioa, pertsonala, morala, horretan ez da sartzen legea, ez da delitu. Baina, borondatez egiten badute, nik pertsonalki ezagutzen dute kasuak, hiruak gizonak, baina gerta liteke hiruak emakume izatea, edo bat emakumea, bi gizon bat bi emakume, berdin zait, eta elkarrekin bizi nahi dugula. Hori inondik ino ez dago, debekatua barkatu, baina ezingo genuke ezkondu. Hiru horietatik bi, bai, baina hirugarrena geratuko litzake pixka kolgatua. Eta halako batean, tramparen batengatik edo lortzen badugu lehenengo batekin ezkondu eta dibortziatu gabe berriro bestearekin ezkontzea, legeak hori zigortzen du, poligamia delitu bezala. Zigorra izango litzake, hau da, ez da arautzen zerbait egingarri bezala, eta gainera zigortu egiten da, zeren suposatzen da horrek gizarteak kaltetzen duela. Hori suposatzen du behintzat legegileak. Eta aurrez ezkonduta egon da, berriro ezkontzen dena, aurreko ezkontza deuseztu gabe, edo deuseztu edo dibortziatu gabe, berriro ezkontzen bada, 6 eta 12 hilabete bitarteko gartzela zigorra eramango luke. Poligamia delitu burutu delako, eta gainera bigarren ezkontza deuseza izango litzake, deusezteko prozedimendua irekiko litzake.
Bigarren ezkontza hori ahalbidetzen duen funtzionaria edo apaiza, adibidez, jakinda aurrez ezkonduta zegoela, berriro ezkontzera ahalbidetzen badizu, berak ere delitua burutzen du eta honek jasoko duen zigorra astunagoa da. Zeren, klaro, zuk delitu bat burutu duzu, baina, bueno, zuetzea autoridade publikoa eta zaukezunak besteko erantzukizuna. Baina eman ezin den ezkontza hori baimentzen duen autoridadeak 6 hilabete eta 24 hilabete bitarteko gartzela zigorra emango luke. Hau da, bikoitzara iritsi daiteke. Onartu nahi badugu 3 pertsona ezkondu behar direla, elkarrekin 3ak aldi berean, horrek behartzen gaitu gauzak askoz gehiago aldatzera, zerantza ekonomikoa nola afektatzen da. Zer izango litzake ganantzeretan, 3ak egon behar dira ganantzeretan, baina edo 2 egon daitezke ganantzeretan eta beste aparte geratu ganantzera entzan. Zer gertatzen da bietako bat dibortzatu nahi da eta beste 2ak ez. Zer gertatzen da hiruetako batek seme baldin badu, edo adopzioaren kasuan batek adoptatu dezake edo bik adoptatu dezake hirugarrenaren onespenik gabe. Gauza asko aldatu behar dira, hori hartzeko, seguro pentsatzen denbora bi ematen badugu, asko gauza gehiago eta sakonago alpapituko ditugu aldatu beharko liratekenak, eta horietan ados jartzea oso zaila izango litzateke. Oso zaila egin zaigu ados jartzea sexu bereko bi pertsona ezkondu daitezela, eta horrek ez du beste ezer aldatzen. Pentsazazu 3 pertsona ezkontzeko aldatu behar den hori guztia horren gainean zelako adostasuna lortu behar dugu. Eta gaur egun, hirukoteak estableak, esan nahi egonkorrak, zeren hirukoteak gau bateko abentura bezala, egon daitezke, hori horretan naiz sartzen, baina hirukote egonkor bezala ez da hain fenomeno edatua, ez da hain egitate edatua gizartean iritzi komun bat egoteko. Arautu direnean sexu bereko pertsonen bikoteak, gizartean bazegoen iritzi gehieneko baten iritzia horren aldekoa, baina hirukoteen inguruan tabu bezala daukagu ere. Etorkizunean arautuko da halakorik eta onartuko da, epe laburrean ez dut uste, aholkatu nuke ezkondu behar direnek argi izatea oso erabaki garrantzitsua dela, ondorio ekonomiko oso garrantzitsuak dituela, eta ezkondu baino lehen aholkua bila dezatela. Oso garrantzitsua da abokatuaren gana jotzea aholku bila aurrez, eta ez ondoren. Ondoren ja berandu